Korrika errigogoa pizten duen ekimena da, eta egun euskararen sua gartu nahi badugu ezinbestekoa da hori. Balio du baita ere AEK babesteko, alegia euskararen alfabetatzea sustatzeko, baina ez horik euskararena, baita euskal kulturarena ere. Hori da, euskara euskaldunon kasuan gure kulturaren muinean baitago. Korrika ere badira kilometroak eta kilometroak, milaka kilometroko ilusioa eta posta urduritasuna. Tira irati eta baita nekea ere. Egun hontan gure bideoak ikusi badituzue, jakingo duzue furgoneteroek zein prentsa taldekok lo gutxi egiten dugula eta korrika asko. Edo hobe esan da, gauza asko korrika. Idatzi korrika, grabatu korrika, korrika bere horretan, bazkaldu korrika, eta lo hartzen ere korrika saiatzen gara. Atxeen arako tartea txikia baita. Baina nekean neke korrikak balio du nekatzen ari den herritar euskaldun hori indartzeko. Beraz, 11 egun hauetan korrikak piztu duena ez da ere itzali. Segi dezagun euskararen alde eta euskaraz egiten.